Arratsaldeon. Atzerri, Mikel Antzarena. Mikel Antza Mikel Albizu da, donostiarra, bere bosgarren liburua da hau, atera berri ja. Eta honela du hasiera honek. Atzoko, gaurko, kanpoko, barneko, erbesteratuei. Buzalegoak kom ilmars, esan die Kasperrek. Gu, zigor ziegetara ekartzeko ardura hartu duen zaindari burua, gradea, da Kasper. Uste dut marrazki bizidunetako mamutsuaren itxura hartu ziolako, asmatu ziola gaitzizena kide batek. Berak, aitortuta, dakigu, jendarme izandakoa dela. Eskuburdinak atzean lotu nahi dizkidala ohartuta, behin kide batek esan zidan, gorputza indarri gabe utzi eta ikusiko duk zein larri ibiliko diren, eta lase esan zidala gogoratuta lurrean eseri naizenean iragarri die gogoz kontra bada ere ibiliko naizela. Tudo marche, zemai egin dit segidan, beldar erremingarrizko ahotzez, belarri ondo ondoan, ni mutu. Elkarrizketa garaia amaitu baita. Goizeko promenadarako jeistean, zoruan eseriz blokeatu dugu modulua. Ordu bete eman dute gurekin zer egin erabakiak bitartean. Gure artekoen errealistenek irabazi dute apustua alegia ez zutela onartuko kartzelako zuzendariarekin biltzeko eskaria eta zigor zeietara eramango gintuztela. Le Basque, otru. Voye con il mars, Le Basque, je vous l'avais dit. Garaipen kukurrukua. Aurretan gau eslo hartu ezinean ilunpeko monstruak ez ikusteko bezala itzi ditut begiak. Eta ez dira desagertu. Hildut gorputza berriro. Etzekiten nire eskumuturrek, nire giltzadurek hain astuna nintzenik. Alarau egin dut berriz, oio egin dut berriro, garrasi egin dut ostera. Zertan ari aiz esan dit nire garunak, berak ere hain astuna nintzenik etzekien nunbait. Lurrera erortzen utzi naute. Azerratu da Kasper. Ilba marxe! Berriro zintzilikatu nau eskuburdinetatik oio ez nabil naramate eta ez dakit nola eiagora hankak dilindan txilio zabuan bezala, garrasi bezaburuak, besoak eskuak, eskuburdinak, kate, alarau. Zer da hau, izutu zait nire barrukoa. Ez gaituk horrela eramango zigor zegetaraino, ez da? Esan dit. Ezin naute zigor zegetaraino horrela eraman, ez da? Jardetzi diot, zigor moduloko ateraino distantzia bergiltza durentako min infinitua buruz kalkulatzen azita ikaraz. Ezin eskoa da. Moduloko atea zabaldu bitartean, oin puntan gainean naukate doi-doi, izerditan. Ibili beharko aiz, aski eginduk, aholku dit, saramailitzu, Kasperraren antza hartu diodan nire baitako ahotz zuzendunak. Tortioner, oiokatu indiet, segi horrela zuen errepublika ohoratzen. Eskerrik asko.